Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, bueltan da udara edo udaberria behintzat. Asteburuko giro epelari jarraituz, gaur goizean ostarteak zabalak izango dira eta eguzkitsu egongo da egona. Haize epela dugu Euskal Herriko gure txoko honetan behintzat. Atzean utzi ditugu Kirk, Milton eta haizen arraroko beste fenomeno naturalak. Astea hau lasaiagoa izatea espero dut. Bai, zuk eta baita loioko langilek ere. 60 hegaldi bertan bera 8.000 bidaiari arazoekin. Bilboko aireportuan anabasa sortu zen haizearen ondorioz. Aurretik ere entzuna nuen, piloto bat ez dela piloto, loiun ondo lurreratzea lortzen duen arte. Bueno, ez dakit hori egia baina bai. Zea bezalan, eskuen artetik, ies egiten duzu. Ta momentu baten, galduta bakarrik, ustuta uzten nauzu. Behar dutanetan, ezin naiz babestu, zure besoetan, baina badakito. Piloto gehiago izango ditugu laizzer gurean izan ere, Loiuko aeroportua New Yorkerako hegaldi zuzenak eskaintzen hasiko da. United Airlines aerolinea estatu batuarrak, sektoreko handienetako batek, iragarri du Bizkaiko hiriburua sagar handiarekin lotuko duela maiatzetik iraiera, astean 3 hegaldirekin. Konpainiak azaldu duenez, maiatzaren 31 hasiko da linea hau, eskalari gabe, eta New Yorkeko Newark aireportura iritsiko da. Hori bai, datak apuntatu, iraiaren 23 arte izango da soilik. Tira, edo ez apuntatu, prezioak uskusatzen ibili naiz, eta ez da bat ere merkea araño jutea. Hala ere, badakizu ezein dagoen bereziki pozik albiste honekin, ez da? Hombre, Kirmen Uribe jauna. Eta hain zuzen ere, gaurko egunez, duela 15 urte Kirmen Uribek Espainiako narratiba saria jaso zuen Bilbao New York Bilbao liburuagatik. Aurretik irabazia zuen 2008an euskarazko narratiba sari, kritika saria. Liborio Uribek hiltzera zijoala jekin zuenean Aurelio Artetaren margolan bat ikusi nahi izan zuen azken aldiz. Bizitza osoa eman zuen itsaso zabalean, 2 amigos ontzian zeharkatu zituen urak, eta Jose semeak bezala istorio ahaztezinak bizi izan zituen. Urte batzuk geroago eta kuadro beraren aurrean, Kirmen Bilobak, narratzaile eta poetak, familiako kontakizun horiek arakatu zituen novela bat idazteko. Liburua Bilboko aireportuaren eta New Yorkeko JFK-ren arteko hegaldi batean gertatzen da, eta familia bereko 3 belaunaldiren historia aletzen du. Gutunen, egunkarien imeilen, poemen eta hiztegien bidez oroitzapenen eta narrazioen mosaiko bat sortu zuen Uribek. Guziok gaude, denok kaste. Iadaztu dugun zerbait, horari gara, ospatzen. Eta aireportuak aipatzen ari garela, ona hemen efemeride bat. Duela 5 urte, 2019ko urriaren 14ean, Bartzelonako nazioarteko aireportua blokeatu zuten tsunami demokratik mugimenduak hala deituta. Buruzagi Kataluniar independentisten aurkako Espainiako epaia ezagutu zen goiz hartan, eta hilabeteak giroa berotzen aritu ostean, denak aireportura mezua zabaldu zuten mugikorreko aplikazio baten bidez. Milaka lagun bilduta, aireportuko errepideak kolapsatu eta 145 hegaldi bertan bera utzi zituzten. Aenari kalte ekonomiko handia eragiteaz gain, nazioartean kokatu zuen borroka. Aste osoan 100 ekimen egin zituzten, eta istiluak izan ziren Bartzelonako erdigunean.
Con te amb tu ara no pots fallar, un dia ho per tornar a començar. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Anem lluny, serem molts, empenyent endavant. Qui sembra rebel·lia, recull la llibertat, que no es guanyi la por. El demà avui és nostre. Begira, batzuk Loiun eta besteak Bartzelonan, denak hegazkinak hartzeko arazoekin, eta beste batzuk estratosferatik jauzi eginez. Gaurko egunez, 2012an Felix Baumgartner, austriar paraxutistak, 39.000 metroko garaieratik jauzi egin zuen. Eta hainbat marka hautsi zituen, euskarri mekanikorik gabe, soinu langa utzi zuen lehen gizakia izan zen. Kalkuluen arabera, paraxutista austriarrak soinu langa utzi zuen erorikoaren lehen 40 segunduetan. 1342,8 kilometro orduko abiadura lortu baitzuen. Eta 39 metrotik salto egin zuenean, jauzi libreko errekorra izan zuen. Alan Eustasek, Googleeko presidente ordeak, errekorra utzi zuen arte, 41.150 metrotik salto eginda. Bueno, esango jazue, zen necesidade estratosferatik salto egiteko. Arriskatu zaila salto, bizi berri beti txaroten dago. Nork ez dau maite, askatasun egie, norbera nahi da bena egitie, alperrik izengo da kero da muzie, errautzak aidien doa zenie. Esaten dute gertakari horren omenez, improvisatzaileen mundu eguna dela urriaren 14. Hori dio internetek behintzat, baina ura etzen improvisatua izan, beraz nik ez dakit. Bada beste nazioarteko egun garrantzitsuago bat. Gaur, jostunen mundu eguna da. Zaila da ospakizun honen jatorria eta urtea aurkitzea, iturri eta datu ofizialik ez dagoelako. Hala ere harreldi askotan, urriaren 14an urtero ospatzen dute emakume horiei eskerrak emateko. Bai, jostunak Jose eta Jose ibiltzen direlako, baina gero txalo guztiak diseinatzaileek jartzen dituztelako. Gaurko Wikipedian adibidez, ez dut jostun bat bera ere topatu, baina gizonezko diseinatzaile pare bat bai. Ara, harritzeko. Ez du jakingo nola askatu, korapilatzen jarraitzen badugu. Korapilatzen jarraitzen badugu, ez du jakingo nola askatu, korapilatzen jarraitzen badugu, nola asmatu. Gu gaiak Josi eta Josi biltzen gara egunero, beraz gu geuk ere ospatu beharko dugu. Gainera astelena da eta izanik pizgarriren bat behar dute. Tira, ziur Josune Belet de Mendizabale goiza alaituko digula. Ez dakit oso ondo zertaz hitz egingo digun, baina uste dut zinema aipatu nahi digula. Bueno, gu bezalaxe, astrenero bezala, puri-purian tartean telesai eta pelikula gomendatuko dizkizugu. Bueno, gomendatu edo ez, nik gaurkoak ez dakit asko gustatzen zaizkidak. Nik dagoeneko egin ditut ala ere pasaden asteko etxeko lanak. Hasi naiz Menendez Anaien kontu horrekin, ere? Bueno, horrez gain zuek badakizuen nun kokatzen den Euskal Herriaren erdigunean. Gaur horren inguruan hitz egingo dizuet. Eta Erik Provenza aktorea etorriko da, kosta zaigu, baina gurean izango dugu. Badakizue. Urriak 14 ditu, eta astelena da, ongi etorri guztie, 2. kafera. Zuekin, June Romanteti barguren egunon. Egunon. Ondo? Bai. Belauna ondo? Ez. Galdetzeare, Galdetzeare. Egunon, Eire Maia Manterola. Egunon. Ondo? Ondo. Belauna? Samerko. Ondo, nik ondo. Ondo, vale. Bueno, behintzat.
bai, eta niko juri zeizaren dia nauzu, zudaran ere buru aurkeztu. Ni ondo eta belauna piki-peta. Egoak kantu zenborutxetan sustraiaren trazao. Esan bezala ongi etorri guzti hau bigarren kafea da. Bigarren kafearen 838 garrena urriak 14 ditu eta gu hementxe gaude, gaur 3 erreginen maila osatu dugu berriro ere, zuekin gure maite dutezak eta dana delakoa elkarbanatzeko prest. Zen urdin bat, begiak argitu dizkizun ambroak, zuaitzak bezain soil, atzamarrak basal. Eta txatean badugu lehenengo maite duta, beraz horrekin hasiko naiz. Nire maite duta da asteburua. Larun batean Elorrigi Queer Festa eta igandean nire leku kutxunenean Zumaian. Gora Zumaia eta bere lekuak. Baita poieria ere oso ondo bazkaltzen da. Ara? Opa! Eraki artean hau zertan datza. Eta Ire, zuk kontatuko iguzu, zer maite duzun? Wow, gaur Klasiko zara. beste prestatu ekarri. Ai, Esan berra dago. Ara, sorpresa. Baina, bueno, pixka bat, atzo ukinun lehenengo igandia igual hilabetetan etxean honitzala ni bakarrik nire denboa goxo horrekin. Eta gauian askotan paratzait igande gauetan beti nahetela aleten gehiena luzatu momentu hori nire buruakin. Eta igual goxik ordu bilak arte ez nanao gusto horregatik bakarrikan, eta hori da, nire gaurko maite duta, nire buruakin egote hori. Oso ona. Ez duzu prestatuta ekarri, baina ondo atera da, eta gainera gorkak idatzi du gora improvisazioa. Bai, noski gora improvisazioa, gaur esan dugu urriaren 14 improvisazioaren mundu eguna dela, norbaitek ala erabaki duela, itzaigula osan dugu argi geratzen, baina guk baliatuko dugula, ba horixe ez, maite dutak prestatu ez ditugunez, momentuan pentsatzeko, adibidez, ilun errobatetik barguren, orain bertan ari da pentsatzen, Ez. zer maite duen. Nik ez maite duta pentsatuta negukan, baina aurreko astean pasazitzai dalako. Eta da, kriston txorra da, baina maite dut ogia erosi eta etxera bidean ogia erdia jatea, batez ere beroa baldin badago labetik atera berria. Badakizu txarra dela. Berdin zait. Zer Bai, da, askotan txarra? entzun dut, ze fermentazioa ozten utzi behar da, bueno, nahizun guztia, bueno. epela goxoagoa dago eta berdin zait. Bai, Zo zerratik anil berda. bai, neski. Zergatik hiltzen, kurruxkoa jateagatik etxera bidean. Edo ogia erdia. Eta dagoeneko gurean dugunez, berari ere galdetu beharko diogu bere maite duta. Kaixo, egunon, ez zaituzet entzuten orain, momentu honetan. Ez goitu entzuten. Ah, Nola orain da bai, posible? orain bai, Ah. orain bai. Ba, Bai. entzun dut maite duta eta gero, jup, holan, desagertu zaete, zulo beltz batean, Desagertu aia bueltatu zaete berriro. Bueno, baina gustu ibili gara, zulo beltzean. Behar genuen. Bai, segundu batzuk Bai, izan dira, baina ondo ibili zaetela, seguro. Behar genuen. Bueno, a ber, ba, nik maite duta prestatuta ekarri dut, bai, ze aurreko astean harrapatu nindu zuen hor bapatean, da, bueno, pues, bira, aipatu zue udaberri giroa bueltatu dela gurera, eta nire maite duta, ba, atzo oso gustora pasa nuela eguna, hori komentatu behar dut, aspaldiko partez bizikleta hartu gabe, eta, ba, bueno, da tipikoa hori, ba, hilabete batzu pasatzen direnean, zaten zu, bueno, banoa bizikleta hartzea diot, rule luze bat egitera, ez, nik egunero hartzen dut Gasteizen bizikleta, baina ez da iritik zehar, baizik eta, bueno, baina, kilometro batzuk egiteko, eta zelako eguraldi ederra. Hemen Gasteizen
goizean goiz, zegoen lainotuta, baina gero juntzen argitzen, eta oskarbi, eta oso gustora ibili ginela, gure kilometro horiek egiten, eta batez ere, olakoetan, nik beti daukate hotza, ez da? Beti hotz geratzen ez, eta gaina izerdia botatzen baduzu, eraman behar duzu tipiko por si akasoa, ez? Txubaskeroa, ez dakit zer, ez dakit zor, eta atzokoa izan zen, bikain, osea, nire termostatoa zegoen, nire erritmo zirkadianoa bezala, osea, oso ondo, digo, txika, holako gauzak ez dira gertatzen beti, orduan, hori, atzeko sentsazioa, ez, bizikleta hartzea, eta holako bidaiatzen duzunaren, ez dakit, sentsazio pozgarri hori, hori da nire maite duta. Oso politia, Josune, gustatu zait, bat egiten dut zure maite dutarekin, sentsazio horrekin, epeltasunarekin, baina nik elkarbanatu behar dizaten ere maite duta, dela oso zehatza. Eta friki, deituko diazu, Yeah. Vale. Nik maite dut, oso divertigarria iruditzen zait. Zuek ikusi dituzue leku batzuetan egoten direla, pertsona famatuen eskuen markak, atzmarkak eta, ez? Eskua dena, batzuetan, bezagit, Los Angeles badago Paseo de la Fama deiturik hortan, aktorenak daude. Bueno, ni egon nintzen atzo igantzin, Nafarroan, eta bertan txondor bat dago, eta han egiten dute ikatza, eta urtero piztu egiten dute, eta udazkenean. Eta orduan, joan hori da pertsona famatu bat txondor horren pizte ekitaldira. Eta han egon nintzen, oraindik ez zen pizte ekitaldiz, txondorra piztu gabe zegoen, baina antxe zeuden aurreko urteetan bertan egon zirenen eskuen markak. Eta antzegoen Iñaki Perureraren eskuak. Bale, nik maite dut nire eskua jartzea esku marka hoietan, super divertigarria iruditzen zait, eta klaro, atzo, gaina Perureraren eskuak kristona handiak dira, eta hori izan zen nire nire eguneko momento gorena, jartzea nire eskuak, Iñaki Perureraren eskuen markaan gainean. Ez dakit parrain, edo psikologoa iruditu. Frikia, baietz. Osea, nik abixatu dut. Baina ulertzen duzu, Bai, ulertzen duzu. Egin duzu noiz, jarri egitez. Bale, Eta oinekin ere bai, ez? Oinekin, naiz eta famatuenak ez izan, batzutan horre porlanean norbaitek zapaldu duela fresko zegonean, eta gero pasatzen baldin bazara bidezidor horretatik edo errepide horretatik ere, gainean jartzen duzu, ea enkajatzen duen, edo handiagoa den, edo txikiagoa den, beraz. June, psikologoan etzat, bebai. Aizu, gauza asko deskurritu nituen atzo nik horrela, nekin Iñaki Perureraren eskuak erraldoiak zirela, baina nekien Xabier Euskitzek adibidez hain eskua handiak zituenik, eta atzo deskurritu nuen. Beraz, aizu, bai, psikologaren gana, bagian bai, baina beste arrazoi batzuengatik, ez eskuaren kontuaren gatik. Ta orain hemen Isiune hau zaintzen Enuen jakin hobeto egiten Oraindik gogoan mundu lautxin nintzen Eta ni hemen nago, Janira Arantzabek esaten duen bezala, orain hemen ihiunea zaintzen, baina ez dut ihiune gehiagorik nahi, Josunek gauza asko kontatu behar dizkigulako. Eta gidoian zerrendako lehena, horrekin hasiko gara noski lehena delako, baina gertatu zaigu Josune hasieran hemen hipotesi ugari egin ditugula, ez genikielako oso ondo zertzen. Gaia, yes. Ni pentsatzen nuen oso, karo, begira, hau bat dator, justo nere eta Arabako hainbat lur jaben ez, zelan da, maite duta ez, maite eza, edo nola ditzen duzu, Maite dut eza. Maite dut eza. Nik olakorik sekulan ez dut egin, beti eskatzen diazuenean maite duta, egiten dute izugarrizko esfortzua honengatik, eta, gaur justo, beitu, nire txiribuelta hasiko dugu honekin, pentsatzen dut zuen zalantza hemendik zetorrela, ez da? Solaria aipatu dut. Solariarekin, noski. Bale, solaria, ez dakizu zer da, nik ondatuko izuet. Eguzki energiaren enpresa bat da, eta hilabete batzuk daramagu hemen Araban, solaria enpresak ezarri nahi duen proiektu baten kontra.
Bai, Zigoitian adibidez, ez bakarrik Zigoitian, Arabako hainbat lekuetan, lur eremu asko dago, hemen oso edapen handiko zea gara, eta orduan hauek egin nahi dutena da parke fotovoltaikoak. Bale? Orduan, parke fotovoltaiko horiek eraikitzeko asmoa azaldu dute, eta lurjabeen gehiengoa proiektuaren aurka dago, eta ez dauka asmorik euren lurrak, bai nekazaritzarako edo abeltzantzarako erabiltzen dituzten horiek solariari eskaintzeko. Eta hortxe gaude borroka horretan, Arabaldetik gerturatzen baldin bazaete ikusiko dituzue baserri askotan, udaletxetan inkluso olako pankartak, solaria ez. Oso borroka sutsuan ari gara azken hilabetetan honekin. Eta hori da pixkat hasiera, abia puntua, gero ere badiote nekazari eta abeltzan eta lurjabe horiek esaten dute ere iruzur egiten dabilela gizarteari eta administrazioari eta ez dute akordiorik egin nahi, baina hortik haratago Diputazioak Arabako Foru Aldundiak bi proiektu daude, bi parke fotovoltaiko egin nahi dituzte, atzera egin du, ez? Esan du ezetz. Solariak ez dituela, ez dakit baimenak diren, baina ez dela egokia, ez? Probintziarentzat. Eta hori da azken berria, ez? Atzera bota duela, eta kontzejuak pozik daude, nola ez Gasteizko udalak atera du ere bai, olako beste txosten bat, esaten duena, udal hirigintza plangintzarekin ez datorrela bat solariak egin nahi dituen parke fotovoltaiko hoiek, eta orduan, ematen du, ez bakarrik instituzioak egiten dituzten txosten hoietan oinarrituta oso ondo dagoela, ez da hori neurtu behar da inpaktua, benetan ikusten baduzue mapetan ikaragarria da egin nahi dutena, hemen dauzkagun lurzoro hoie guztiak plakaz bete nahi dituzte, orduan, da, energia berriztagarria bai, eta ekologikoa bai, baina, klaro, gero hoiek plakak, hoiek ere badaukate bizi iraupen zehatz bat, gero, beste arazo batzuk ere ekarriko zituzten, aparte, gaur egun dagoen irudi hori eta, natura, ez, erabat apurtuko luketelako. Eta, kontzejuak eta esan bezala, lurjabeak pozik daude, baina, azaldu dute ere bai, etzekitela ari zirenik instituzioak olako txostenak egiten, informazio falta ere, argudiatu dute, ez? Komunikazio falta hori, adibidez, Arabako Foru Aldundia ari bada olako txosten bat egiten, teknikoki zelako inpaktua izango luken eta zergatik ere ez dien abisatu. Orduan, borroka horretan ari gara Araban, eta hortik handator solaria enpresaren, zuek igual hor zalantza solaria, ze izen polita ere bai, ez? Nola eguzki plaka diren, oso ondo ekarria, baina kasu honetan, ez, asmo ezberdinak daude, eta horretan gabiltza hemen Araban. Aipatu dugu bai, hainbat hipotesia agertu dira, espa bat ote zen, solaria, talasoterapia lekua. Ai, spam, nik ulertu dizuet orain spam. Izan ziteken. Spam pixkatu da, bai, edo ez dute zen solaria horrela gezurretazko moreno, sprayarekin moreno jartzeko negozio horietako bat ez baino argi dago eta oso ondo azalduta, oso bitxia iruditu zait gero, erabaki dugula bilatzaian, ez? Begiratzea solaria berzerote da. Eta badaude bi albiste bata bestearen atzean baten lerroburua dela solaria gezurrak eta sarraskiak, eta hurrengo albistea da solaria Arabako hazkundearen motorra. Eta oso bitxia iruditu zaigu, ez? Ze bi iritzi hain kontrajarri, hain desberdin, batek nola, egunkari batek saltzen digun, edo saiatzen den behintzat, sinistarazten hau dela bidea, eta hau dela benetan arabarentzat oberena, eta bestean aldiz, nola gezurrak eta suntxiketak, eta beste gauza txar guztiak ekarriko dituen berez, Josune, eskerrik asko, azaltzeagatik.
Nik uste dute gai honek soka ekarriko duela, Eta nik ere zalantza neukan, hasieran esaten nuen, nola arabatik ekartzen dizkizuedan nik gaiak, eta, esaten nuen, pixkat Euskal Herrian ere interesa izan dezakeen gai bat, ezta? Eta hau pentsatu nuen, Euskal Herriko beste zonalderen batean ere holan ibiliko ote dira, eta, hortxe, solaria. Hemen, esan dudan bezala, borroka horretan ari gara eta bai lurjabek eta gizarteak orokorrean ahotsa altxatu du horren kontra. Beraz, nik uste dut honen inguruan ere aurrerago hitz egiteko aukera izango dugula. Oso ondo, bai, adi ongo gara, jarraituko dugu gaia, baina orain bagoaz beste gai batekin, zinemarekin agian? Bai, orain zinemarekin, begira, aurreko astean gogotsu geratu nintzen hau aipatzeko, baina esan nuen, Josune, etzazu dana agortu lehendabiziko txiribueltan. Utzi zerbait txiribueltatzeko, pues ya está, bueltatu naiz. Eta oraingo honetan, bagoaz Artium museora, arte garaikideko Gasteizko museo honetara, izan ere Euskadiko filmategiarekin ziklo bat antolatu du, bigarren edizioa da hau, eta hemen aukera izango dugu Euskal emakume zinemagileen filmak ikusteko. Eta konturatuko gara, batzutan ere zuek hor sarrean esan duzu, ez? Jostunen eguna eta ez dakiz zer, eta gehienak emakumeak, eta gero Wikipedian gizonak. Hemen antzeko zerbait, beti gertatzen zaigu antzeko zerbait, burua tozkigun izenak beti gizonezkoenak diela, eta kasu honetan, ere askotan, ez? Gure etxeetan sukaldean amonaren ama, geure amak, baina gero izen potoloak Euskal Herrian behintzat, Pedro Subijana, Juan Mari Erzak, Andoni Luis Aduriz, dena gizonak. Baina etxeetan, sukaldean askotan, ez guztietan, baina askotan tradizioz emakumeak. Alaxe. Zineman, hemen Artiunek ekartzen duen programa honetan, aipatuko izkizuet, ustut guztia 8 bat emakume direla, baina, gehiago ere badira, gertatzen dena da, urritik abendura bitartean, osatutako programa horretan, bere ibilbideetan gutxienez film luze bat grabatu duten Euskal emakume zinemagileen talentua agerian geratuko da, eta hasita dago ja, Berta Gaztelumendik eta Rosa Zufiak 2023an egin zuten Arnasa betean, hori izan zen urriaren 5ean Artiuneko ziklo honetan ireki zuena, ez? Euskal emakume zinemagileen zikloa, eta urriaren 19an, hau da, aste honetan bertan, izango dugu aukera ikusteko Isabel Ergeraren El sueño de la sultana. Nik aipatuko izkizuet, izenak eta filmen tituluak ere, izenburuak ere bai, eta gero zuek nahi bauzuek uskusiatu, nik uste dut hau oso programa interesgarria dela, eta gainera Euskadiko filmategiarekin batera, Donostiako Tabakalerarekin, Bilboko Arte Ederre Museoarekin eta Iruñeko Golem zinemekin batera antolatutako olako programa dela. Orduan, astenetan esan bezala Isabel Ergera izango dugu, gerora etorriko dira Elena Bengoetxea, Matrioskas las niñas de la guerra filmearekin, Ester Ilarraz Próxima estación izenekoarekin, Jone Karrez 2013an bera egindako alardearen seme alabak, hori azaroan ja, Izaskun Arandia, 2022an My Way Out, azaroaren 30ean Enaragoiko etxea eta Aiurre Telleria izango dira, azken bidaia filmearekin, eta abenduan sartuta, izango dugu Olatz González de Abrisketa Pelota 2 izeneko filmearekin, eta Iratxe Fresneda Irrintziaren oihartzunak izeneko filmearekin. Itxiko du ziklo hau, El último verano filmeak Leire Apellanizek egindakoa 2016an. Eta fija zaitezte, nik izen batzuk enituen bez ezagutzen, beraz, aukera ematen du pixkat egunean jartzeko eta zenbat Euskal emakume zinemagile ditugun ezagutzeko. Eta esan bezala, hauek dira, justo egitarauaren baitan, urritik abendura bitartean sartu diren emakumeak, baina gehiago ere badira, hau da bigarren edizioa, eta asko zere gehiago gotea espero dugu. Artiumen izango dira hauek, ostegunetan, eta prezioa oso ona, €3 sarrera.
Bai, Ez, ez, zinema ez, ez. ikusi nahi badugu, oso ondo dago. Oso ondo eta oso aitzaki ona Artiumera gerturatzeko. Ni aspaldian naizela Artiumen egon, Bai, gauza ezberdinak egiten dituzte, esan behar dugu. Beitu, asteburu honetan ere, bide batez aipatuko dut, dantza bilakan proiektuan, hor egitarauan ere, hainbat erakustaldi egin dituzte, dantza erakustaldiak, ikuskizunak batzuk zeudenak work in progress esaten diren horiek, sormen prozesu horretan, eta izan dira barruko plaza batean irekia dagona, eta doakoa izan da, hor aire librean, eta benetan ere polita. Artiunek esan nahi dut, gauza, museo guztie bezala, ez diela bakarrik erakusketa, baizik eta gero bestelako proiektuak, egitarauak, badituztela. Eta orduan, komeni da noizean behin, holan kuskuseatzea pixkat, eta ea gurekin badatorren zerbait egitea. Ikusi dut, gainera Leicester inauguratuko dutela adibidez txidari buruzko erakusketa bat, txida duela egun urte jaio zen, eta urte hau izaten nahi da oso txideskoa, txigidianoa, txigidatarra. Eta txigida Euskal Herriko txoko askotan topatu dezakegu, beraz, txigida erabilera aplikatuak ere Leicester hasiko da Artiumen, beraz, aizu, ez esan, aitzakerik ez duzula Artiumera joteko. Joan Artiumera, ikusi Artium, eta gero hartu kafetxe bat han inguruan nonbait, Starbucks ez den leku batean, zei Josune. Zer gertatu da? Iarak, zer gazte izen Starbucksekin. Buf, nik ikusi nuen hori eta esan nuen, ai ama, ez Ai ama, ez dakit aurrez jarri ditzakedan bi gauza hauek, baina ez dut, jendea antzokietara ez doa eta doa Starbucks batera. Iara egitera gaina. Iara egiten Starbucksen inaugurazioan kanpoan jendetza. Bai. Bueno, ulertzen ez ditugun gauzak. Globalizazioaren kontu bat. Baina, nik badokat izteko beste hitzordu bat. Esan. Gaur begira, hemen txirbueltan hitz egin dugu, Araban ipuin kontalaritza eskola sortu berri dela, Itziarrekalde buru, besteak beste, Arabazan elkartea dago horratzean, gure Ane Gebara Maitiarekin, Odeirekin ere bai, orain abizena ez dizuet esango astu egin zaiteta, baina badauzela hor neska batzuk ere bultza, Arabazanen, eta eskola bat osatu dute, hainbat ekintza egingo dituzte, Euskal Herri osora irekita daudenak eta garai honen suertatuko direnak, urte osoan zehar, baina, zer barkatu? Odei Arregi dela. Arregi, bai, Odei barkai dazu. Bueno, dana etzaite kabitzen jan ere disko gogorre honetan, eta gaina astelenetan, poin, hor... Hoi hartuna dago batutan. Gaur hitzordu garrantzitsu bat, ze Arabazanek ere eskuratu du diru laguntza potente bat, Vital Fundazioak eman diona, eta horri esker eskola hobetzeaz aparte, eta berarekin jarraitzaz aparte, Vital Fundazioa Dendaraba izeneko tokian, hemen Gasteizen, egitarau polit bat osatu du eta gaur abiatuko da Dorleta Kortazarren ikuskizun batekin, ispiluak izenarekin. Gaur izango da, esan bezala, hor Dendarabaren azk ez baduzu ezagutzen, hau da bastante anekdotikoa, ze gure garaian txikia ginenean, guretzat gune komertziala oraindikan eredu hori ez zela existitzen, hori izan zen lehena Dendaraba, eta gaur egun ikusten duzu eta konparatzen duzu bulebarrarekin edo bestelako makrozentro hoiekin, eta esatutzu, ai ama, ze herrikoak gu, ez? Naiz eta hiri batean bizi, ze txikia zen hori, eta Dendaraba hortxe geratu da. Hor hirigunearen erdialdean dago, eta esan bezala, gitarra honi helduko dio Dorleta Kortazarrek, baina gero jakizue egongo dela hilabetero, ikuskizun kontakizun bat ipuinen arira, eta egongo dira Boniface Ofogo Nikana, hau neri Ane Gebarak esan dit dela, la letxe. Bonirekin hitz egin genuen pasaden astean. Bai, Bai. Jolin, bai, hori izan dindik ez dut ezagutzen. Baina, hemen ikusita azaroaren 11an izango da Gasteizen, eta gaina hemen sarrera doakoa da.
eta guztietan. Gero, abenduan Ainara Inigez eta Ane Arrugaeta, men Gasteizen ere beste ipuin kontalarien artean Jose Kampari, Aitor Binagret, Carolina Rueda, Odei Arregi behitu hemen agertzen zitzaidan bere abizena, eta itxiko du maiatzaren 12an Mai Gorostiagak. Beraz, badugu zer entzun, badugu zer amestu, badugu zer hausnartu, ipuin kontaketa hauekin, eta ni gaur behintzat lana amaitzen badut, ze oso astelen potentea dator, Dorleta Kortazarren ispiluak entzutera eta gozatzera joango naiz. Aizu, Josun, oso plan polita, eta entzulak pozik egongo dira, ze aipatu dugu, zinema 3 euro terdian, plan hauek doako, beraz, aizu, oso poziku, horlako planekin. Gero beldurtu egin gara ikusi dugunean Bilbo eta New York lotuko dituen hegaldien prezioa eta esan dugu begira. Oso ondo, baina hori ez da guretzako, gu hementxe Euskal Herrian geratuko gara, hemen Broadway aukera eta. Edo Dendaraba, araba. Dendarabarena da benetan, Osea, gaur egun ikusten duzu eta da Pitufilandia bezala, osea, da hain txiki, da kontzeptu hori, mega gune komertziala, Nik, gazteagotan, aukera izan nuen, New Yorkera juteko, eta antxe erakutxe zizkiaten mol izeneko gauzak. Eta ona bueltatu eta enekien etxean azaldu zer zen hori, ze hemen ez da, osea, guk hemen, auzoko denda genituen, baina holako, orduan, gure mol hori zen Dendaraba. En fin, etorri barzu duzu egunen batean, eta ikusi, zeukan irrati estudio bat ere holan pixkat, airean bezala suspendituta, kristales, eta, horregin behar zian gauza pilo bat, baina, ez dakit, en fin, sin más, nik ustute gaur egun ere dauden gauzak mendik 10 urtera edo lehenago, ze gaur egun bizitza oso azkardoa, ikusiko ditugula esango, ama flipatzen ari ginen Starbucks batekin, eta, ez? En fin. Zelako erreflexibo etornei zen, astelen honetan, neskak? Hango nukun, Txida zuen mikroa, bestelan ez dut amaituko sekulan. Eskerrik asko Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialde, hausnarketarengatik eta barrengatik baita, hemen dena gustatzen zaigu. Beraz, muxu bat Josune eta aurrenera arte, gozatu Dorletarekin, gure pitaz. Venga, muxu bat, aurrek irentzi zezaten nonbait utziko digute oraindik elkar maitatzen ametsa utxien gainean ergelki elkar maitatzen nonbait utziko digute zutaz letrak idazteko zutaz kantak egiteko Naiz irratia entzuten ari zara Bilbo aldea 92.2 Gasteiz eta Arabako lautada 91.5. Donostialdea 93.8. Gernika 96.7. Leitza 95.1. Bortziriak 103.1. Urola 91.8. Goierri 102.2. Legazpi 94.6. Naiz irratia. Egon gara hiriburu batean, eta orain hiriburutik erdigunera joango gara, ondo baderitzozu, behintzat, June Erromatet. Neratik, perfecto. Osan da. Geratu zenan armarita ez bata irrintzidan
Zenbatetan jarri ote gara jan beharrekoa, banatzerakoan erditik egin nahian, eta zenbatetan amaitu dugu zati handiagoa zein den bilatzen. Askotan bilatu behar diogu dena delakoari, erdigunea gure beharren arabera mozteko, eta besterik gabe aurrean dugunaren zentroa zein den jakiteagatik. Galdu dugula noain. 2004an, Felix Isasa ingenieriak izan zuen erdigune bat, zentro bat bilatzeko nahia, baina zeren erdigunea. Bada Euskal Herriaren erdigunea zein zen jakin nahi zuen. Horretan aritu zen eta masa zentroaren propietatea erabili zuen horretarako. Mapa bat euskarri batean itsatsi zuen, bertan Euskal Herriaren mugak marraztu zituen eta ahalik eta zehaztasun handienaz moztu zuen. Ondoren, perimetroko puntu batetik zentzilikatu eta marra vertikal bat marraztu zuen. Berdin egin zuen lehenengotik 90 gradura kokatutako perimetroko beste puntu batetik. Marraztutako bi marrak elkartzen ziren puntua maparen barizentro edo masa zentroa zen. Puntu hori dagoen maparen zatia 8 aldiz handitu zuen. Eta erreferentzia bezala, Unanu, Iabar eta Goñi herriak erabili zituen. Modu horretan, koordenatu geografiko hauek lortu zituen. 42 gradu, 52 minutu eta 49 segundu iparraldera, eta gradu bat 56 minutu eta 8 segundu mendebaldera. Bagoazen. Erabilitako metodo honek 250 metroko zehaztasun muga du. Kalkulua egiten Euskal Herriko 7 herrialdeak hartu zituen kontuan, Trebiñu eta Villaverde Turtzioz bezalako barrendegiak barne hartuz, eta kostari dagokionez, itsaso irekia ez den guztia barne hartu zuen. Hau da, badiak, portuak, ibaiak hartu zituen kontuan. Adibidez, Bilboko portua kanpoan utziz gero, 80 metron aldatuko litzateke kokapena. Ino. Beraz bai, Euskal Herriko erdigunean non zegoen kalkulatu zuen, baina koordenadek orain gutxi balio dute mapa bat aurrean izan gabe. Beraz, azalduko dizuet, gure herriaren erdigunea Sakanako eskualdean kokatuta dago. Zehazki, Handimendi mendilorroko Olibesario saroian. Eta dira, Lezitza menditu ontorretik Beriain mendiera joateko bidean hor tartean harbatzen da. Bale, horrela bai, graduekin eta segunduekin eta zeharo galdutanen bilen. Hor zai. Ongi dakigu Euskal Herriaz mintzo zaizkigu zazpitatik irua antzirik. Ei, zergatik bi alde, denei egin aldikute galde, zer da iparralde. Felix Isasak Euskal Herriko erdigunea zein zen jakin zuenean metro erdiko harri bat zutik jarri zuen, eta inguruan harriz egineko biribiltxoak egin zituen. Gerora, Isasak iparraldeko aldean Lauburua eta hegoaldekoan EH izkiak marraztu zizkion. Argazkiak bilatuz gero ikusiko duzu zein toki polita den. Pixkanaka geroz eta ezagunagoa egiten joan zen, eta pixkanaka inguruko herrietako ikastola, menditalde eta beste hainbatek bisitatu zuten. 2010ko apirilaren amaieran edo maiatzean ordea, ez dakite ziur, erdigunea markatzen zuen zutikako harria kaltetu zuten. 2010ko apirilaren 24an egin zen Sakanako ibilaldi handian osorik zegoen harria, baina maiatzaren 21an Felix Isasak ikusi zuenez, Lauburua, EH izkiak eta zirkulu zentrokideak zituen harri muturra desagertu zen. Ahazten ditugu, bazterrak eta egiak, zerote, giragu, txikiak txiki egiak, ez denez, berandu mintza daitezela periferiak. 2011ko urrian, Irurtzungo Iratxo menditaldeak, Sakanako mendizaleak taldeak eta independentistak sareak mendi martxa antolatu zuen Euskal Herriko erdigunera. Eta ondoren egindako batzar batean mendi martxa urtero antolatzea erabaki zuten. Baina, 2015 arte ez zuten berriz ere martxarik egin. Utzi hortan, ulertzera iritsi nahi dut lehen bizi, guzergatik bimundutan bizi, aurre iritzi, itxi, oiei, obez. 2015tik aurrera bai, urtero egiteko erronka hartu zuten eta Euskal Herriko menditaldeen egutegian data finko batekin, urriko bigarren igandean kokatu zuten. 2016ko urri hasieran, erdigunean zegoen mugarria erasotu zuten. Espainiako banderen koloreekin margotuz eta Espainia idatziz ondoan. Ara, haze opari polita, Ederra bai.
Hala ere, erasoak eraso martxa egitea erabaki zuten, eta Unanu, Senosiain eta irainetatik abiatutako 3 zutabek bat egin zuten erdigunean. Bertan egindako ekitaldian, Euskal Mendizale Federazioak eta Mendi eta Eskalada Kirolen Napar Federakundeak konpromisoa hartu zuten mendizaleen kolektibo osoarentzat proiektu komun bat gauzatzeko. Irakurri zuten adierazpena, aipatutako 2 mendizale federazioak sinatu zuten. Giragu, txikiak txikiegiak ez denez, berandu mintza daitezela periferiak, zergatik ditugu Erdigunea martxa egin eta 2 egunetara erasotutako harria berriro margotu zuten zuriz, eta gainean EH idatzi zuten berriro. Ordutik urtero antolatu zuten martxa, azken urteetan antolatzaileak Iratxo menditaldea, Sakanoko mendizaleak, eta gure esku izan dira gu ere bairekin batera. Ireki begiak, aldatu ditzagun ikuspegiak, hitz berriak berditu iztegiak, mintza daitezela periferiak. Historia gora beratsua eta polita kontatu dizuet, bai. Baina zergatik gaur, atzo izan baitzen urteroko erdigunerako martxa. Pentsatzen nuen urriaren 12aren gatik. Kasualidadea, urriaren 12an Hispanitate eguna eta urriaren 13an Euskal Herriko erdigunera martxa egin zuten. 70 pertsona baino gehiago elkartu ziren Angoian eta egun osoko egitaragoaz gozatu zuten. Goizean goiz gelditu ziren 2 puntu ezberdinetan. Senosiainen eta Irainetako bordan, eta pixkanaka bideari ekin zioten. Mendian gora 2 orduko bidea egin eta gero, hasi ziren lehen mendizaleak erdigunera iristen. Belainoa sartuta eta ikusgarritasun gutxirekin pixkanaka harriaren inguruko borobiletan elkartzen hasi ziren. Hainbestekoa zen lainoa kideetako batek behin eta berriz jozuela adarra, jendeak nora jo jakin zezan. Talde txikitan iristen ziren bitartean, deskantsatu zutenen artean 24 metroko ikurrin eta Nafar bandera erraldoiak zabaldu zituzten. Soinu ekipoa prestatu zuten eta pixkanaka tokia hartzen joan ziren. 11:30 jo zutenean erdigunean borobilean jarrita zegoen taldea, haien ikurrak eskuan. Antolatzailetako batek hartu zuen hitza, eta Felix Isasa zenaren semea aurkeztu zuen. Xabier Isasak hartu zuen lehenik mikrofonoa. Lehenik eta behin eskerrak eman Mikelei, hemen beti orain dela 20 urte hasi ginean, bentsat harremanetan hasi ginean behaiekin, Iratxoko Mendi elkarteko kidekin eta pertsonekin, beti egon dira prest hau aurre ateratzeko, bai zabaltzeko eta egia esan eskertzekoa da, ez? Hasi ginen balanketa honetan eta nire aitak orain dela 20 urte egia esan hasi ginen inguru honetan bere kalkuluen bitartez aztertzen banutzegon gure herriko erdigune geografikoa, ez? Beste herri batzuek bezala, guke bai izan bargune, ez? Gure elkargune bat, gure tokitxo bat, marra administratiboetatik haratago, azkenean guk herri bat garela erakusteko eta beste elementu bat izateko guztion artean aman komunean, ez? Eta nire aldetik, eta nire aitaren izenean, orain dela 5 urte joan zitzaigun, baina beretzat, bere helburuetako bat esan aurkikuntza hau bere izena egiteko, baizik eta euskaldunen guztian izenean egiteko, elkarrune bat izateko, eta bintzat herri kontzientzian eta nazio kontzientzian izateko, ez? Sarrera eskerrak emanez egin ondoren, beste berritasun baten berri eman zuten antolatzaiek. Aurten, atarratzeko mendi taldeak egin zuen bat deialdiarekin. Haien bozera maile izan zen Robert Larrendaburu, ezinez Pipas, euskal alpinista eta mendizalea. Euskara eta euskal mendizaleak gorepatu zituen lehenik. Heben izatez simbolo azkar bat senditzen dut, eta simbolo hoietan Euskal Herri erdia, eta jakitez, Nafarran dela guano ene bihotza jauzikan ari da, zeren Euskal Herrien ama beita Nafarroa. Eta bigarren simboloa ikusi dut juitian, jente hanitz izketan, jenteak pentsatzen dute emazteak baizik hasi direla izketan, ez, baziren gizona asko ere. Bainan gizun eta emazte hoietan orain asko zuten da euskoara. Eta enetako zer diferentzia edo desberdintasuna da
mendizaleak, espainolak edo frantsesak eta Euskal Herrikoak, horiek gauza ditugu mendia, bainan diferentzia hizkuntza. Eta euskal mendizale izatez, euskaraz berdigu zerbait egin eta raraiki. Eta ikusten dut eta entzuten dut euskaraz ari dela. Biba Euskal Herria, dudarik gabe. Gu ere baik ere egiten du antolakuntzan bere aletxoa jartzen du eta Patxi Gaztelumendi bozera mailak hartu zuen hitza. Mendi elkarteek egindako lana gaur aipatu ondoren, gaur egun gure kirolarien problematika jarri zuen mai gainean. Kirola presente dago gure bizitzetan, baina uste dugu oraindik kirolari garrantzi gehiago eman behar diogula. Ez dago atzera begiratu beharrik, uda honetan zer pasatu dugun. Zenbat euskal kirolari ikusten ditugun, bereak ez diren koloreak defendatu beharrean. Beraien marka personalak egin alizateko. Eta gure artean zestra sortzen da. Joan behar dute, ez dute joan behar. Egin behar dute bere kirol marka, ez dute egin behar. Ospatu behar dugu, ospatu behar dute, ze egin behar dugu. Egin behar duguna da herri hau batu eta gure eskubideak lortu. Eta ez utzi, kirolarien motxilaren gainean erabaki horiek. Erabaki horiek gureak dira guztionak eta eskabiltza ondo hartzen. Eta hau serioa da. Herri bezala nahi dugu herri bat izan, nazio bat izan, onartu gaitzaten behar ditugu gure selekzioak, gure hizkuntza nazionala, gure eskubideak eta gure etorkizuna landu. Haren ondoren, gure eskuk Euskal eta Nafar Federazioan 100 urteko elkarlana zoriondu zuen. Eta esan zuen halako elkarlan eta sinergiak adibide hartu behar direla Euskal Herriaren baitan aurrera pausuak emateko. Jarraian, Euskal Mendizale Federazioko bozera mailak hartu zuen hitza. Eta egunaren garrantziaren inguruan aritu zen. Amaitzeko kantuan amaitzea baino hoberik ez denez, txistuaren laguntzaz ikusi mendizaleak kantatu zuten. Bertan ekitaldia amaitu zuten, baina eguna etzen bukarara iritsi. Elkarrekin pixkanaka jaisten hasi ziren eta denak irainetako bordan elkartu ziren. Han, amaiketakoa egiten zuten bitartean, egun mendi igo zituzten federatuei diplomak banatu zizkieten, banan-banan. Haien mendizaletasunagatik zorionduz. Ondoren, bordan bazkaria egin zuten eta elkarrekin amaitu zuten eguna. Mendizaletasuna eta lurraldetasuna ardatz duen urteroko egun berezi honetan. Ba, eskerrik asko. Ni suerte zen nintzen baina zibili. Ara, trampati, bueno, sekretu gehiago kontatzen jarraitu aurretik, amaikak ditugu, beraz, naiz irratiko estudio zentraletara joango gara, azken ordua ezagutzera, egunon, oinat zaizpuru. Egunon bai bigarren kafako lagunok. Dakizu naiz Euskal Herria Bilduk hauteskundeak irabazi zituen Gasteizen eta hirugarren indarra den EAJ PSeri eman zion Gasteizko alkatetza. Ondorio asko ditu horrek eta tartean Guardia Zibilak Sansomendi kuarteletik bere desfilea Gasteizko erdialdera eramatea, gorazarre hori egitea. Milaka torturatu eta eriotzen erantzulea denez Guardia Zibila horren kontrako mobilizazioak izan ziren asteburuan larun batean eta tartean memoria osoa kolektibak impunitate hori salatuz ekitaldia egin zuen. Artiumen. Orain, hauen aurka eginez, zer irrati katean, Marisol Garmendia, Euskal Autonomia Erkidegoan, Espainiako gobernuaren delegatua dena. No tenemos víctimas nuestras, de otros, todas las víctimas del terrorismo y las violencias están asumidas por el gobierno de España y por todos los demócratas. Quienes no asumen esto, pues son los de siempre, los intolerantes y los que siguen con discursos anclados en el pasado. Hoy la sociedad vasca, después de 13 años de que desapareciera ETA, es una sociedad plural, abierta, comprometida con la paz, como ha demostrado hoy las vitorianas y los vitorianos. Alabaina estatuko indarkeriaren biktimen aitortzarik eza, PSOE eta PP Espainiako gobernuan egon direnean errealitate bat izan da, ez dago erantzunkizunik edota biktimen erreparaziorentzat prozesurik. Hego Euskal Herriko erakunde nagusiek 5.000 tortura aitortu dituzte zientifikoki, ia gehienak Espainiako estatuko gorputz poliziarenak. Garmendiak estatuaren biktimak aitorta daudela esan du, berak
bakoitzak dakienean gezurrutxa dela. Esaterako Galen edota estatu terrorismoaren edota torturen kasuan Euskal Autonomia Erkidegoan Pako Etxeberriaren lantaldeak baieztatu zituen 4.100 tortura kasuetatik soilik 20 dago zigor bat, kondena bat. Beraz, epaitegitan sumario oso gutxitan lortu da zigortzea. Garmendia Guardia Zibilaren desfilea normaltasunaren barruan hartu du, jendea txalo egin ziala hauei, berriro egingo dutela esan du, eta beraz, polizia honen biktimen deiei muzin egin die Espainiako gobernuko delegaritzak. Gaizera bat alatuko dugu, Saharan, Tindufeko kanpalekuetan, Argeliako Tindufeko kanpalekuetan, uholdek nabarmen larritu dutelako bertako errefuxiatuen nutrizio egoera. Gurean gaur, Jaione Eugi, Medicus del Mundo antolakundeko ordezkaria izan dugu, irailaren 23an izan ziren, zehazki Euri Jasaren ondorengo uholde hauek eta horrek guztia nabarmen okertu duela esan digu Eugik. Alde batetik, emakume aurdunen 51% anemia jasaten dute, eta 5 urtetik berako aurren 54%. Oso zenbaki altuak dira. Gainera, 5 urtetik berako aurren 28% desnutrizio kronikoa jasaten dute. Eta jaioberrien 8% pisu txikiekin jaiotzen dira. Oso egoera txarrak dira eta hori dela eta ere krisi larrialdi batean daudela esan genezake. Sahara abandonaturik dutela erakundek eta horrelako krisi batean are eta gehiago, bai Nafarroatik edo nazioarteko erakundetatik hitz politak bai, baina ondoren ekintzak falta zaizkiela premiazkotzat jo du Eugik inbertsio handiago bideratzea elikaduraren inguruan sorturiko arazoei. Medicos del Mundoko kideak esan du kontzientzia handia dagoela, baina eskatzen dietela osasun kaltetu horri arreta jartzeko eta garapenerako laguntza ofizialen kopurua handitzeko. 11 minutu beraz, hause kontatzeko genuena bigarren kafeako lagunok. Eskerrik asko oinatzeitzuru, gero 12etan gehiago guk aurrera jarraitu behar dugu eta June eire etxeko lana jarri behar dizkizuet. Bota. Uste dut, joan behar duzuela beste ordenagai aske uzten zaituzet orain. Ados, perfecto. Erik etorriko da, eta elkarrekin egongo gara hizketan, eta zuek lanean, ondo? Perfecto. Hala, gero arte neskak. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Psikoanalistarekin bildu baino lehen Barnezin egon nau askatu nahi nuke Neroni beldurtzeko ainaunez gaizto daukat Korputza eta harima algari dugu esango gu gaur psikoanalistaren lanean jarriko garenik. Badakizu bigarren kafean asko hitz egiten dugula. Emozioetaz, osasun mentalaz, emozioterapeuta gozkago gurekin, oz askotaz filosofiaz edo dagokionaz. Baina gaurko entrevistan zera esan dugu edo ulertu dugu. Nolabaiteko entrevista terapia egin bar genuela. Ze gure hurrengo gonbidatua kamera aurrean jartzen da eta pertsonaiak zoragarri gorpuzten ditu, baina mikrofono aurrean edo kamera aurrean entrevista bat egin behar duenean ez omendu hain ondo pasatzen da. Alaxe proposatu genion elkarrezketa hau, nolabait euskal zinearen proletaloa edo ere ordezkatzen duten aktoreak badirelako euskal produkzio eta hitz egiten dugu, zinemaldian pelikula ugarirekin aritu gara bueltaka, baina noski horrere ikusten ditugu eta sorpresak ematen ditugu. Hau kontatu genizuen zinemaldian, batean, repartoan, aktoren artean protagonista ez diren horiek eta agertzen direnan sekuentzia batean eta bestean eta hartzen dutenan alako pixua eta diozu, ara, hau, hemen ere,
bazegoen. Ikusi dugu Ondarrauak telesaian, Hospital Zentralen, Beranoen Rojon, La Ermitan, Intimidad telesaian, Altsasun, Ilargi guztiaken, ikusi dugu Alardean, ikusi dugu Anen, Handian, Lasai Zabala pelikulan, eta beste hainbat eta hainbat lanetan, azkenekoa zinemaldian arekin egoteko aitzaki eman zigun azken erromantikoak Sañudoren pelikulan. Baina Erik Provenza askoz lehenagotik ere ezagutuko duzue. Azken aste honetan ibili gara, Goenkale abiatu zela eta 30 urte igaro direla. Bera etzegoenan, oso gaztetxo zelako duela 30 urte, baina 6. denboraldia iritsi zenean, abiatu zen bere bidea kamera aurran, eta orduz geroztik esan da bezala pelikula mordoa, oraintxe proiektu mordoa eskuartean, grabatzen ari direnak, entsaiatzen ari direnak, eta estranatzeko daudenak. Hitz egin nahi genuen nolabait protagonista ez diren aktore hoietaz guztietaz, eta baita bere ibilbideaz ere, beraz, Erik Provenza, egunon, eta ongi etorri bigarren kafera. Urbildu mikro hortara beldurri gabe, badakit mikroari beldurra diozula, baina terapia egin behar badugu nola izaten da, armiarmekin terapia egiterakoan armiarmekin harremanetan jartzen zaituzte, hori da gaur zure armiarma. Aizu, aipatu dugu bide luzea, Goenkaleren garaitan hasi zen bideura, nolabait profesionalki, baina Erik Provenzan nola iristen da interpretaziora, nora eta nondik? 14 urtekin DBH 3 ustez, DBH 3 izan zen, hautazko gai bat aukeratu behar genuen, eta hoien artean zeon antzerkia, eta esan nuen bida, antzerkia probatuko, eta beti gustatu zaitola pixkat. Eta, aukeratu nuen antzerkia, da deskubritu nuen oizala gustatzen zitzaitena. Antzerkia oso giro, nolait, amaterrean esango du, ikastola batean, aurren artean, irakasle batek badu igualde doai gehiago interpretaziorako eta animatu da, ez, talde hori egidatzera, eta ala hasi zara, hala ere, zure bidean antzerkia egin bai, baina askoz gehiago egon zara telebista giroan eta zine giroan, ez da egite antzerkiak ze portzentaia gerora osatu duen pixkat zure interpretazio bidean edo? Bai, egia esan, lan gehiago izan ditu telebistan edo zineman, antzerkin baino, bueno, hola suertatu alako, nahi antzerkia gehiena gustatzen zait. Beraz, gogoan duzu, markatun jo, lehenengo antzerki ikastaro hartan edo egin zenuen lehenengo obra, zeri buruzkoa zen? Bai, ikastolan ingen noi, bai. Da Elena Larrañagan beak idatzitako antzeslan bat, 9 eta hori da ikastolako areto nagusian edo areto nagusian egite genuen, da azkenen zan komedia bat, pasatzen genuen oso ondo. Eta gero egin genuen erakustaldia, guraso guztiri eta ikasle guztintzako, eta izan zen esperientzi bat, esan nula nik hau berriro nahi eta errepikatu. Entzuleari kontatuko diogu, ni ari naiz hemen areto nagusia ipatu dut, Erik Provenza Tolosarra da, biok ikasi dugu ikastetxe berdinean, eta urtebeteko aldea izan da, oso txikitatik ezagutzen dugu elkar, nik areto nagusi hori ere ezagutu dut, baina zer da, oiuri, niri interpretezariako doai horiek etzeizki dela loratu, enuen bide hori topatu. Arraroa da, gezurrak zatea oso ondo. Seguro bai ez. Ze doakotasun nik gezurtero deitzeko. Bueno, ez aprobetxatu nahi nuen. Nik gezur performatiboak bakarrik kontatzen ditut. Dosa. Badaude batzuk, hau irratian konta ezaket, gezurra hoia pixkat gaztaduta dago, baina askotan kontatzen dut soldaduzka egin nuela. Voluntario. Unibertsitate giroan. Jena sinistu egiten dit. Gero egia da, informazio asko biltzen ditu dala hor, soldaduzka egin dituen jendearenak, hitz teknikoak, baten eta bestearen anekdotak pixkatola kokatu, 2000ko hamarkada hortara, ez? Horre gokituko litzaidaken niri soldaduzka egitea jarraituko balu, ez? Nola egingo du nik soldaduzka voluntario, ez? Osea, ezagutzen nauzue, badakizuen ere, ez da ikuspegi politikoa zen den, ere mundu ikuskeraz, jendeak alare, tragatu egiten dut aurduak, eta holako batean, aizue, bide batez soldaduzkarena, gezurra zen, jolazten ari nintzen da. Baizea eta, azkeneko biktimetako bat Imanol González Gurrutxaga izan zen. Ikusten aktore izan zeitezken? Ez, gezurti performatiboa. Hori da. Geratuko naiz, gezurti performatiboaren paperre horretan erosoago nagoelako. Tirarik, ikastolako antzerki taldetxo ikasgai horrek eman zuen nolabait
zure barne deskubrimendurako bidea, artean ez dakit, 13-14 urte, zama zen dut. 14 urte, eta orduz geroztik bide haueten gabekoa izan da, oraintxe ez dakit 39 edo 40 dituzun, 40 dagoeneko, eta esan dugu, Goenkale nolabait izan zela, bueno, abia puntu profesional bat, askotan esaten dugu, ez? Goenkalek suposatu zuela euskal aktoren eskola, arrobi, gaur egun euskal aktore gintzan dauden belaunaldi asko, akaso gazteenak ez, baina asko, Goenkaletik pasatakoak zaretela eta hor egintzen dutela bidea handia, ez? Nolako izan zen Goenkaleko esperientzia horren, nola heltzen da ere dei hori edo bide hori? Bida, justo, pasazian 2 urte antzerkia deskubritu nunetik, eta ikastolan geundela, Goenkaleko produkziokok deitu zuten ikastola desberdineta, casting bat egongo zala Goenkaleako. Eta orduan ikastola deitu zuten, Laskorain ikastola. Eta usteet, elkartu ziala antzerkiko irakasleek eta hola, daukeratu zituen, lau ginen. Ikastolatik 4 ikasle, eta orduan junginan castinga itea, Donostia, labok batea, eta egin genuen castinga, eta egun berdinen, deitu ziaten gauen, esanez hartu intziatela. Beste 3 haietatik inor jarraitu du interpretazioan? Ez. Ez, ezta? Ez. Ez, nintzen pentsatzen, ez zaitu burura etortzen. Eta bazeo honor... Jende ona. Bai. Bada hiri Goenkale abia puntu, baina orduz geroztik ere, bueno, Euskal Telebistaren giroan ere lan gehiago, poliki-poliki bestelako fikzioak, telebistarako lanak eta telebistarako ez direnak, pixkat denetarik sortatu da, ez dakit ze momentutan sentitu zenuen pixkat mugarri edo konturatzeko, ostras, igual nire bidea hemendik egin nahi dut, gero itzingo dugu ogibideaz, ze aktore baten ogibidea ere beti da espazio lausoa, zoritxarrez, baina nolabaite konbentzimendu hori, ostras, nik interpretazioari heldu egin nahi diot, hori ze momentutan uste duzu gertatu zelan, zein izan zen mugarri? Hoi izan, nire ustez izan zela, 14 urte neuzkanen, DBH iruko ikastaro hortan, Elena Larrañaga zan gure antzerki irakaslea, eta ebai emate ziten ingles. Eta klase baten godela, ingleseko klase baten, bapaten, ordenak isilik godela, ez dakit, igual, tonteri bat ingo nuen, ez dakit, baina esan zuen denon aurren, erik zu aktori izango zea. Eta katu nintzen, nik aktore nahi dut izan. Eta garai hortan, tutorekin genozkan, tutoritzak, eta bideratzeko Bai, izaten zan horrek izan badauka, ez? Batxiergo garaian ja karrera aukeratzerako, eta... Jesu... Bueno, bai, olertzen du. Aurrekoan aritu ginen, Garazi Urkola eta Irati Marinekin, gai honetaz. Bai, justu Garazi Urkola, oraintxe goazenen ari den Garazi Bilabona tarra da. Bai. Eta kontatzen duen hori... Etzego aterako hitza, bueno, bide hautatzeko orientazio prozesu horietan, bera joan zala irakaslaren gana, bueno, ez dakit zein izan zitu, baina enpresa zuzendaritza ikasketak, ingenieritza, bestea, eta irakasleak begiratu omen zuen horrela, eta zen, bai, eta interpretazioa zuzu planteatu, eta orduan arteazun karpetaren bealdea. Interpretazio eskolak eta bestelako horik ere bazituen. Beraz, orientazio giro horretan gertatu zen zerbait zure bizitzen. Bai, nik gurasoia esan nien, ni aktoren nahi nula izan, eta hasiera batetik ja bultzatu intziaten. Baina, 14 urtekin genitun tutoritza horietan, nik neukan beldurra zen, aber ze eskainiko ziaten, ze nik nahi nuna etze hon Euskal Herrin. Eta goatzen naiz, junitzala tutoren gana, eta asitzaiten erik zu aktore naizu izan, badaude bide hauek, Madrilen eskola daude, Bartzelonan ebai, ez dakiz, eta esan hostia, serio hartu diate. Eta ja erabakitan neukan, zein izango zen nire aurrengo pausoa. Nahi nun gurasok esatzietan batxillergoa bukatzeko, eta batxillergoa bukatuta gero, junitzan urtebete Inglaterra inglesa ikasteko pixkat, eta gero hortik ja Madrilean nire ametsa betetzea. Ze hasi nintzen lanen 16 urtekin, baino ez neukan enun ikasi. Eta orduan enfokatzen un lana modu baten, eta Madrileko irakaslek. Bai, hoi da. Madrileko irakaslek beste modu batea enfokatu ziaten, eta esan un, hau da gustatzen zaitena.
Beraz, nolabait pertsonajeak planteatzeko edo ez da, interpretazioa afrontatzeko txip aldaketa bat gertatu behar izan zen. Bai, ze azkenen, ez balin bazu landuo ikasi edo lo que sea, eta lehenengo eguna jartze dizue lanen, oso galduta zaude, eta gehien bat 16 urtekin. Dauzkezu lurren markak, dauzkezu kamarak, mikrofona, eta orduan zaude, ez dakizula ez da nun zauden. Eta oso ondo etorri zaiten, Madrileko 3 urte horiek, pixka bat harrapatzeko nola dijoan asuntoa, eta hoi. Badago aktoren bizitzetan, uste dut, pixkate, ikoniko bihurtu den ogibide bat, eta aktore guztiek momentu batean bizitzan, taberna batean lan egiten dute. Edo gehienek. Bizitzan momentu baten balin bada, oso... Gaitzerri. Gero kontatuko duzu zure kasua zein da, noski. Baina, Madrilen egokitu zein dia dagoeneko tabernaren batean lan egitea, edo han heldu ahal izan ziren ikasketei besterik gabe? Madrilen tabernan ez nun lan hain, baina nintzen teleoperadore bezala. Bai. Denbora baldi txiki bat. Eta bai. Teleoperadore bezala egiten ditun paper ezberdinak, aprobetxatzen zenun gaur izango naiz hau eta gaur beste ez. Horre bai gaizki pasatzen hon, azkenen aizitzeiten norbaitekin ez duzuna zautzen enkosta bat iteko, eta karo, ez daude denak ez daude prest. Eta orduan saiatu batzuk konbentzitzen, da, bai, azkenen, eta historia asko pasatzian hor. Adibidez, guatzen naiz baten deitu nula emakume batei, eta enkuesta inbeharren, azkenen honitzen behai konsolatzen bezala. Izan berezun, lan psikologikoa egiten zen. Eta karo, ikan itezu. Ai, ama. Eta ezin dezu ez da, korra. Baina, bueno, anekdota bat. Bizipozak istintuen sabelera itzalonehe. Taberna ere iritsi zen, ez dakiz zergatik, zegero aipatuko dugu, batzutan taberna bihurtu daiteke ogibide. Eta ogibide oso zilegizkoa da gainera, eta zoragarri izan daitekeena. Baina aktoren bizitzetan, tabernak topatzen du, ez dakit interpretazioarekin loturarik duen, edo bide erresa delako askotan bat tabernetan behar delako zerbitzari bat, baina aktore asko pasazarete, lehenengo momentu batean, gero jarraituko dugu horrekin, baina tabernatik. Zergatik gertatzen da? Nire kasun kasualidad izan zen. Ni oso goiza hasi nintzen ebai tabernan lanen. Ze neon, udarak zarautzen pasatzen ditun, eta nahi nun diru pixkat lortu, eta orduan hasi nintzen taberna baten lanen. Eta horrekin ziten, gero beste lan bat hartzeko garaien, beste taberna batea jutea. Eta horteak pasa dituzu, interpretazioan eta tabernan. Bai, honitzen, taberna askotan egon naiz, eta gehiena hola egon naiz Errekalden, Iruran, Agosti eta Itxarokin, nire honekin. Lanen eta azkenen, hartu behar izan ditu lanak, nun bakiten, edo zein momentutan, lan bat atatze bazait, falta ingo etela, eta orduan ez da inerreza. Askotan bisualizatuko zuen, ez? Goia sari irabazten duzun horretan, eskerrak eman behar izatea, zure aktore lan hori ulertu eta uztartzeko alegina egin duten tabernari askorena, ez? Ez da, erresa izango, tabernatera iritzen zara eta izu bida. Nire lehentasuna bizitzan, interpretazioa da. Eta deitzen badiate paper bat egiteko, nik momentu horretan, edo, konpaginatu beharko dut, edo lan utzi beharko dut, ez? Eta horrelakoetan ze topatzen da. Suertez, Errekaldeko garai hortan, egon nintzen, ez dakit, 7-8 urtez, eta errespetatu jate beti. Osea, behaiek bazekiten hoi nahi nula, eta orduan animatu iteziaten gaina. Ziona. Bai, eta gero hoi utzi nunen, jo nintzen beste taberna batea, Tolosako Xare. Eta horra zitzaizkiten ja lanak, noiz behinka gehiago ateatzen, eta orduan gehatzen nahi nintzen ja denbora gabe. Eta erabaki bat hartu behar izan nun. Eta esan, oain dauket serie bat grabatzeko, eta postua ingoet, eta justo inuna postua, utzi nun taberna, eta momentu hortan pandemia iritsi zen. Wow! Bai, justo. Emakumen eguna, izan zala martxoak 8, igandea zen, eta izan zen ere azkeneko eguna tabernan. Zeurrengo egunen, astelenen, hasten izan serie hau grabatzen. Ze telesailtzen, jagin ditu? Alardea. Alardea zen. Garaiagatik pentsatzen nunez, garai hortan alardea ondarra hauak ere etzan urrutibili, estrenuari dagokionez. Izan zen, hoi martxoan, eta justo grabatu genuen lehenengo guna, eta 3. gunen ja pandemia etorri zen. Eta orduan, claro, pandemia ikusita nola jungo zen, eta ze situazioa zen, esaten hon, serie honek ez du berriro
ez da berriro martxan jarriko, ze oain lehentasunak beste Beste batzu dira, sektore batzutan bai. daude, hori da. Eta orduan gehatu nintzen, lanik gabe eta proiektoi gabe. Etxen sartuta, eta ekaineko egun berdinen, deitu ziaten ondarra batik eta alardetik, berriro hasiko gainala. Eta orduan ja, bilabeteko grabaketa alardean, bukatu, eta beste bilabete ondarra baken, eta gero bata bestan atzetik hasi ziren. Beraz, apostua, lehenengo golpean etzen ondo egiatera, egia da pandemiak apostua baino gehiago suposatu zuela, zolako geldialdi mundial bat eta, baina apostua gero hasi zen ateratzen, lan asko ari zara egiten orduztik. Bai, orduzke hoztik ezin dek jatu ez. Ze ona. Aipatu dut sarreran, ez, badagoela zu bezalako aktoreengan eta beste aktore askorengan nolabaiteko, bigarren mailako paperak, lehen mailako paperak, protagonista ez diren paperak normalean, eta horregatik ez, olako, proletalgoaren referentzia hori ez, Euskal Zinemak, Euskal Zinema izateko eta Euskal Produkzioek behar dute aktore sare handi bat, eta askotan, ez dakit oso jabegarren horretaz, ez? Protagonista baten papera gorpuzteko, behar protagonista bat, baina behar dira aktore printzipalak, sekundarioak, oso parte hartzen nahi dituztenak, eta kalitatezko sare bat eukitzeak ematen dio interpretazio osoari kalitate bat. Ez du balio, protagonista osonak izatea gero espalima dituzu bestelako aktoreak, eta hor badago ikaragarrizko espazioa, ez? Eta ulertu beharra batzutan, igual, zure tokia hori dela, naiz eta pentsatzen dut aktoreak beti ere buruan baduela protagonistauak diren paperak, eta momentu batzutan akaso egokitu zaizkizunak ez, baina badago hor espazio elkarbanatua bezala, ez? Bai, aktore asko daude, eta baino lan gutxigo da aktorek hautena baino. Eta orduan, ez dakit zein dan zifra, baino usteet 120 dagoela lanen. Beste 180 ez dago lanen. Pentsa. Haze datua, Bai. Ni adibidez bain lanen nago, baina hemendik 5 hilabete eta igual egongo naiz eguneko 80 hortan. Eta hoi eramaten jakin beharra dago. Eta azkenen aktore asko daude, eta gerozta produkzio gehiago egiten, hoi esan beharra dago. Euskal Herrin asko irabazio azkeneko urte hauetan. Eta hor gabiltza toki batetik bestea. Atzo eskatu nizun zerrenda bat, eta hemen agertzen dira 10 pelikula, oraindik ez daudenak nolabait zure IMDb-en registratuta. Pelikulak, serieak, laburrak dena, bai. Horietako batzuk estrenatu dira dagoeneko, estrenatu berri dira, beste batzuk estrenatzeko daude, eta beste batzuk oraindik grabazio fasean, edo grabatzen hasi gabe, ez da? Pentsatzen dut, honek ere ematen duela lasaitasun bat, ez? Bazaude produkzioaren fase guztietan, nola esateko. Bai, baino esate izutena, atzo adibidez, neukan proiektua zan Sakamantekasekoa, grabatu behar deula hasiko geha. David Perez Añuduren lan berria. Duela gutxi zitzen proiektuaren olako orkezpen bat egin dute, distribuzio bila edo ari direlako, eta... Atzo bertan neukan proiektu bakarrik, eta urtarrien ja lanik gabe gatuko nintzen. Eta atzo bertan deitu ziaten Madrileko serie bat bai marduela, eta orduan oain ja gaur dakit ekain arte edo maiatz arte lan aukikotela. Baina atzo bertan... Etzenekin. Eta orduan hoi... Bai. Horrek eskatzen du gaitasun bikoitza, ez? Ze aktore lanak egiteko gai izan bertzara, oda interpretaziorako talento eduki behar duzu, baina gero, naiz eta talento hori eduki gai izan bertzara, horrelako bizimodu batekin, lasai egoteko behintzat edo kontziente izateko, hoxe tokatu zait. Zenbat talentu galduko da bazterretan, horregatik ez, bidanik ez dut balio ez jakiteko, nik ezin dut egon orain urrian, esanez, ekainean ez dakit non egongo naizen lanean, eta igual sekulako aktore hona da pertsona hori, baino... Ez da bat erresa hori eramatea. Ni 20 piko urte amakizkit ontan, eta oaindik kostaite zait. Askotan pentsatzet, eta ez balie magate berriro gehitzen, ez daukat ezer. Edo ratxa bat daukezuna, ez zaizula ez lanik ateatzen, ez kastinak, ez zaizkizu, ez dizue, eta orduan ja konfiantza bai, dijoa,
beraka. Sentsazio ere bada lan gero eta gehiago egin orduan eta sendotuago ikusten zarela interpretazio aldetik adibidez jarriko ditut. Azken romantikoak ikusi genuen Donostiako zinemaldian, aritu ginen Mirenekin, Gaztainagarekin eta aitortu genion, zelan aktoral ona, ez berea, orokorra, oso lan aktoral ona dago Sainduren pelikula horretan, zuzeu barne, bertan ja personaia principal bat egiten ari zara, badauka pixu bat, eta han aretoan zegoen beste aktore batek, ateratzeakoan topatu nindun, ezkinen ezagutzen, baino biok zu agurtuta gero konturatu ginen, bagenuela zu elkar aman komunean, da santzian, Erik, eta zen, baietz, eta bai, santzian, hau da mugarri bat. Ikusi dut, oso aktore, nik ere bai, sentsazio izan zan de, ostras, personaiak pixu asko zuelako, trama lodi batzutan badagoelako, eta pixua baduelako, ez? Eta ez da gizuk ere sentitzen duzun, gero eta sentatuago zaudela eszenan, edo hori ikustea barrutik zaila den. Bai, zaila da, azken sorpresak hartzen dituzu. Pelikula honen kasun, Davidekin asko ensaiatzea. Eta horrek emate izu azkenen konfiantza bat, eta ez duen saiatzen bakarrik sekuentzia bea, baizik eta igual guazen improvisatzea guain dela 10 minutuko konversazio bat, aber ze pasatzean, eta orduan horrek ite izu personajen errexago sartu, eta ja junitzait. Ez, bai, ea sentitzen zaren zu pixkat egonkortuago edo esaten izun, barrutik ikustea zailagoa den, aipatzen zenun hori, kasu honetan asko ensaiatu dela, beste kasu batutan akaso hotzagoan egiten dira interpretazioak, ez? Bai, pasatza grabaketa batzutan, nun ez deten nere proposamena ez diot inorrei erakutsi. Eta orduan ja jartziate hor, estenatokin, eta hain. Eman. Hoi da. Eta orduan konfiatu bazu zure propuestan eta aurrera eraman. Eta pasatzaitena bai, azken romantikoakeko pelikulan asko ensaiatu deu, egon ginen agroturismo baten Maika Barroso, Miren Gaztainaga eta ni aktore bezala hor lan zen. Eta bai, hola gozada bat lan aitea. Baina bai pasatzeana, grabaketak ez dira kronologikoki grabatuta. Eta hontan pasatzitaiten adibidez, nire pertsonaian azkeneko sekuentzian nun zeon pixkat hoi lehenengo honen grabatu genuen, goizeko 8:00. Ze gauza, askotan eta, karo, pelikulan aipatzen dugu, ez, pertsonaiaren transformazio arkua. Aktoreak arku hori egin behar du, bai, bere buruan. Hasi arkuaren amaieratik, eta gero, eta... Bai, eta ez da bat erresa. Interesgarria. Bai. Aizu hemen ikusitugun proiektuen artean, badakidalako dagoeneko hasiera altuna kontatu zigun Euskal Zinearen festan, Karmeleren muntaia amaituta dagoela, edo amaitzear dagoela. Ez dakit zenbat sekuentzia dituzun, ez dakit zenbat ikusi duzun, gogo asko dago pelikula ikusteko, nolako izan da esperientzia Karmelen? Oso ona, bai, oso polita. Nik eukinun grabaketa egun bat, sekuentzi baten, eta egun hortan pasatzitzaiten zerbait, emateuna askotan pasatzeala, baina oso gutxitan pasatzeana. Dala aktoren artean ezin dutela aguantatu, parra aguantatu. Eta gaina momentu dramatiko baten, posgerrantzan, jendea izianak atzen, eta gu hoi saiatzen nahi ginen transmititzen, baina ezin genuen. Eta gaizki pasatzezu, claro, porque azkenen jendea da holanen, eta zu emateu zaudela brometan, eta ezin dezu delitu. Da anekdota hori, oain parragura matei, baina momentu hortan negargura. Neon parrez, baina negarra nahi nuen. Parrabengatik sufritzea edo. Bai. Ostra. Bazkalosteko kafeak bezain usai goxoa daukate, nik zurekiko dudana ere alakoa litzateke. Nire bizitza aritu gara, lasai eta luze azkenean diban terapia honetan erik probantzarekin, ez da inbesterako izan, ez da? Ez,
esango dizut. Entrevista bukatzerakoan kontatuko digu, nola bizi izan duen. Erik Probanza benetan plazer bat izan da. Pasaitu aste batzuk entrevista honen atzetik, gure guztion agenda kuadratzeko, rodajeak, entxeguak, zinemaldia eta ez zinemaldia, baina bida azkenean iritsi da, eta ezagutu dugu gertuagotik, urrengo baterako dagoeneko beldur batzuk ja galdu ditugu, bintzat, esango dugu, Erik, ja, etxeko azara bigarren kafean, errexago egingo dugu. Benetan eskerrik asko, segi gogor lanean, datozela proiektu asko, alba da 4 hilabeteko etorkizun tartea baino gehiagorekin ikutu bai, hau benetazko egurra da mai hau, eta ospatuko dugu eta ikusiko zaitugu pantailetan eta jarraituko dugu harremanetan. Zaindu asko. Esnatu eta zu izatea alboan. Momentu batez nire bertsoa kametxetara bidaliz, zure usaiak atzeman ditu zoriona jodut begiz. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegindut botoia. Naiz irratia, sare sozialetan. I'm not getting over it. Darling, is it cool? Aritu gara, Josune Belezda Mendizabalekin Artiumek eskainiko dituen pelikuletaz, aritu gara Erik Probantzarekin bere aktore lanetaz, eta orain astelehenero bezala puri-purian tartea egingo dugu gure gomendioekin, eta horretarako gurean da Imanol González Gurrutxaga zinema zuzendaria. Egunon, Imanol? Egunon. Zer moduz? Oso ondo, astelena, beti ondo astena. Bai, beti ondo astelenak? Ba. Sortu duna zu? Irratia mintzet bai. Zu hasiko zara beraz, zer gomendatu nahi diguzu gaur? Ba, bida, gaur kontan, astero saiatzen naiz ekartzen pelikula bat ikusietena edo telesail bat ikusietena aurreko astetik, eta goain kontan ez dut ikusi hola fundamentuzko ezer, eta ze hori gertatzen da, askotan denbora gutxi baldin daukazu eta ikusten baldin badituzu telesail batzuk edo pelikula batzuk eta ezkizuna gustatzen, ba denbora hori galdu duzu eta ez beste pelikula bat ikusten jarriko gaurko egunez ekartzeko. Orduan, gaur kontan gomendatuko dizuet eta ingoet apologia bat The Office telesailari. Ara? Bai. Arribitxi sekretu bat ekartzera etorri zara gaur. Zinork ikusi. Ez du inork ikusi, baina egun hontan, astelenetako ze hontan, sekzio hontan inoiz ez da aipatu, orduan nik aipatuko dizuet gaur. Eta, bueno, ikusi ez tonantzako edo, zuk esan bezala, kobazulo baten bizi dan pertsona batek inoiz, telesaio honi buruz inoiz entzun ez tola, bueno, esaldia berriro hasikoet. The Office da telesail bat gertatzen dela ofizina baten, bulego baten, paperak saltzen dituzten bulego baten. Ez? Dena da nahiko kotidianoa, dena da nahiko hasiera batetik interesa sortu ez dezaken egoera bat, baino... Esan zu ez, folioen enpresa batek. Orduan pixkat, hortik atatzen da, jatorrizko ideia ja hasiera batetik interesa piztuko ez dizun premisa bat, baino hortik aurrea, juteza pixkanaka ezagutzen pertsonaia ezberdinak, eta batez juteza ezagutzen Michael Scott. Michael Scott da bulego hontako burua, eta burua baino, jefea da, enpresakoa, bulegortakoa, baino ejerzitzen du, bere lana askotan izaten da, lagun bat gehiago izatea, ez? Beak hori nahi du. Eta egia lehenengo denboraldia gogorra dela,
Ze telesail hau ez da jatorrizko telesail bat, estatubatutako bertsioa inglesetik dator, ingleseko bertsiotik dator, jatorrizkoa inglesa da. Ricky Gervais da sortzailea. Eta geroztik indituzte bersio ezberdinak mundu mailan eta guan dela gutxi estrenatu dute Australiako bertsio bat, nun Michael Scott izango dan emakumea, edo dan, ez dakit noiz estrenatu dan. Pixkat horri guztiari aldaketa bat iteko, eta bersio guztitan pertsonaian generoa berdin mantendu dute, baino Australiako hontan aldatu indute Michael Scotten generoa. Baina zuetorri zara gomendatzera, estatu batuetako bertsioa. Bai. Ados. Esan barrauket, bertsio inglesak, hau da, jatorrizko bertsioak, etzula denboraldia asko iraun, ze pertsonaia, Michael Scotten pertsonaia oso kastizoa da, oso, izen ezberdina dauzka, eta egia da, zaila dela beregan konfiantza bat edo empatia puntu bat sentitzea. Eta Amerikarrak lehenengo denboraldian saiatu zien hori mantentzen, baino denboraldi juntzien biskatori xoabetzen, eta azkenen bihurtzen da pertsonaia empatizable bat eta oso goxo bat. Nahiko zenuken Michael Scott zure nagusi dezala, edo ez? Bai, nik uste baiet. Ze erreza da engainatzea, erreza da, pixkat, buruzagi lana ez du oso ondo betetzen, aunque momentu askotan ondo defendatzen du, baino orokorren bere naia ez da enpresa ondo jutea, baizik eta lankideak bere zirkulo hortan egotea eta bere txisteak parritea, eta orduan, nik uste baiet. June, irezuek ikusi duzu, The Office? Ni hasita nago, nire inguruko askon telesaikokoena da, baina ez dakit, ez sekula saia naiz askotan, baina igual hori da faioa, asko saia nezela eta ez dira gehiagi engantxau, baina bueno. Nik zatiak ditut ikusita eta bai egia da justo zati horiek viralizatzen direla badielako parre eginaraziko dizuten zatiak, orduan ez diot aukera bat eman oraindik. Nire autoeskolako irakaslea obsesionatuta zegoen, eta aipatzen zidan jateko orduan ikusten omen zuen, ez? Izetan klasak ematen zituen, gero bazkaltzen zuen bere taperrarekin autoeskolan, eta gero arratsaldean kotxera berriro, ordu gehiago gidatzera. Eta bazkaltzeko orduan ikusten zuen The Office, eta orduan urrengo gunean nigo izetan joaten nintzen, eta beti kontatzen zen, atzo gertatu zen auta hau. Atzo gertatu zen auta hau. Eta, eske hau ze ona, hola. Eta beti gure autoeskolako klaseak izaten ziren, divertigarriak behintzat, berak kontatzen zigulako The Officeen zer ikusi zuen. Benetan obsesionatuta. Eta neronik ere, nik ez dut ikusi telesaia, ikusi ditut Instagramen eta agertzen zaizkidan zatitxo batzuk, orduan, ikusita daukat, eta trailerrean ere, orain txentzun dugun trailerrean agertzen zen, grapagailua gelatinan sartzen diola lankide batek besteari, ikusita daukat behin egun batean baita lankide horrek, hau da, bromak egiten dituen lankideak, kontratatzen duela beste gizon bat, aktore bat, joateko lanera bere partez eta besteak erotzeko. Horrelako, grazia egiten didate, korte txiki horiek ikusi didatenak, grazia egiten didate, baina ez nahi zinaiz jarri, guazen hasiratik ikustera eta telesaia osorik ikustera. Nire ikusiet lau aldiz esango nuke. Eta nunik ez diogo esan, entzulei? Telesaia hau ikusi daiteke gaur egun Netflixen. Trailerren, YouTubeen topatuko dezuen trailerra HBO Maxen bidez dago igota, baino, eskubideak alde batetik bestea moitzen nahitu die urte hauetan, eta ikusita zeharrak aukidun, plataforma guztik nahi izan dute beraien katalogoan auki, eta hori pixkat junda dantzan, Amazon Primeen baita egontzan, eta, azkenen Netflixen geditua, baino bai. Hemen Imanolen gomendioa, The Office, estatu batuetako bertsioa, Netflixen ikusgai, zema denboraldi? 8 usteet, esekaro. Momentu batetik aurrea pertsonaia bat desagertu iten da, eta hortik aurrea ez dait interesatzen. Eta ire, zer gomendatu nahi diguzuzuk? Nik Heartstopperseneko telesaia, Netflixen da ona. Oso historio polita kontatzeu da, talde gazte bat, institutuan dauden talde bat,
eta horko protagonista batu, da pertsonaia principala, Charlie izenekua, eta horren pixka bat bidaia ikusten deu, maitasuna atletikan ere bai, mutiloa eta maite mintzea, eta behaien evoluzio hori harremanan, oso polita dela, oso nerabe historio bada, gaina badazkaola ambientazio batzuk bezala, efektu espezial batzuk bezala ikustea tarteka txarrik sentitzeitun gauza ikusteko kanpoaka, igual bihotz batzuk edo lore batzuk edo jartzeitu horri inguruan eta oso polita visualkire bai. Eta hori nengo menatu gaur. Baina, 3. denboraldiko trailerra entzuten ari gara. Bai, 3. ata du egoantxe, lehenko hastian esango nuke, eta hori ikusten nahi naiz. Baina ikustak lehenko temporada bialdiz edo ere bai, nekilas ikusi hori jarri, eta oso baikorra bezala da, edo oso tiernua esateana, eta orduan oso politia da ikusteko. Nik ikusi dut 3. denboraldi hau. Ez alduzu esan, guantxe estrenatu dela. Aurreko astelenean estrenatu zen. June, azkarra. Iruditzen zait, badagoela denboraldiro problematikaz berdinak lantzen ditula gaztei dagokienean, eta oso interesgarriak diela ikusten dezulako agian bere partetik, ikusi beharrean kanpotik bizitzen dezulako berekin. Eta kasu honetan trailerrean agertzen da, Charliko dauka bere problematika handi bat janariarekin. Eta horren inguruan bai berak, bai familiak, bai bikoteak edo lagunek bizitzen dutena ikusten da, orduan nei oso tierno egin zait ikustea dena, bai, oso polita. Hori da, eta gaina bada gaztientzako oso, ez dakit, ikusteztian gauzak daude, adibidez, sexualitatea nola eskurritzen beak pixkanaka, bi mutil gazten arteko harremana, baude pertsonaia transak bai, osea, queer mundura asko gerturatze gaitu eta hori bizibilade oso handia emateio, ikusgarritasun handia emateio eta segurazki jende gazte askontzako oso eredugarria da. Or maybe not. Think you got problems, I have to. I wanted to admit that I love him. You're scared of heights, that's vertigo, that's vertigo. Hori xeipatu nahi, nerabeak dira, ez? Esan dugu institutuan daudela. Eragina du zuentzat telesail bat ikusterakoan, telesail horren protagonistak ze adinekoak diren? Erakargarriagoa egiten zaizue hau protagonistak 50 urteko... Bai, total, bai. Imanol? Hoxe nitze pentsatzen, nik esango nuke normalen gazten historiok ez ezkitela bate gustatzen eta horrek ez ditela bat erakartzen, baina bai, zakit, zehazki adinbatek ez erakartzen, baina igual bai nire adinetik gorako edo zeinek lehentasun gehiago mateiot. Neri alderantziz, neri nola askotan ikusten dituten gauzak dien pixkat despejatzeko eta pixkat ateratzeko egunerokotasunetik, bai ez dakit, nik usteet gaztentzat egin dauden gauza horiek askotan oso txarrak dien telesaiak nik errez ikusten ditutera. Ega, Herstoper ez dela txarran, Herstoper oso telesai polita dela eta ona dela eta ondo egindakoa. Beraz, bai, nire partetik ere gomendio bat da. Aipatu dugun nun ikusi daiteken? Netflixen, beraz. Hortxe beste gomendio bat, Heartstopper 3. denboraldia estrenatu berri, Netflixen eta galdetu dut, adinarena ze ni banator gomendatzera telesail bat, hau ere Netflixekoa eta eskerrak Netflixek ez gaituen ordaintzen, ze ematen du hau promo bat dela, baino ez. Nik Nobody Wants This telesaila gomendatuko dizuet gaur, eta adinarena galdetu dut, ze telesail honetako protagonistak dira 30 piko urte dauzkaten pertsonak, eta ni momentu hontan hortxe nago 30 dauzkat, 30 soilik, ez 30 piko. 30, baina 30 dauzkat, eta konturatzen naiz, baietz askoz gehiago erakartzen nautela orain horrelako historiek, ez? Hau da, nahi momentu hontan oso institutoko direnek ez nautein beste erakartzen, maitasuna uste dut asko aldatzen delako 17 urterekin daukazun mutil laguna, eskalaguna, 22rekin daukazuna, edo 35ekin harremanak nolakoak diren oso ezberdinak direlako, eta orduan, asko interesatzen zait, berdinak gertatzen zait, esan nuen duela gutxi ikusi nuela berri do Sex and the City, protagonistak ere 30 urteren bueltan dauzkate, eta hor, harremantzeko moduan behintzat gehiago konektatzen duzu ez, zugurain bizitzen ari zarena eta telesaiarena, eta horregatik, gaur nekarren Nobody Wants This telesaia, esan bezala, protagonistak 30 urteren bueltan, eta hori izan daiteke ikusteko arrazoietako bat. Sounds like very familiar. All right, I could make healthier relationship choices. Hi everyone, I'm Joanne. I'm Noah.
Did you know there's a rabbi here? No shit. Yeah. Kontua da, protagonista Joan da, Joanek eta bere aizpak podcast bat daukate, gaur egun mundu guztiak bezala, eta podcastean hitz egiten dute, pixka bat, beraien bizitzaz, ez, hola orokorrean. Eta egun batean, lagun baten etxean, Joanek mutil bat ezagutzen du. Eta hau da telesaietik gutxien gustatzen zaidan alderdia. Ze honi garrantzia ematen diote, eta une honetan, ez dut gehiegi empatizatzen, baina Joanek ezagutzen duen mutila da rabino judutar bat. Eta, orduan badago ez, pixkat juduen apologia hori, naiz eta noski oso txuria da zentzortan eta ez duten aipatzen ez Israel, ez Palestina, ez genozidioa, baina alderdi hori hor dago, beraz ulertuko nuke orain jende askok esango balu, bidenik hau ez dut ikusi nahi, protagonista rabino judutar bat, orain pixka bat sortzen dit, ez dakit atzeraka bezala ez, ulertuko nuke. Baina gustatzen zait beraien arteko kimika, pila bat. Joan eta rabino hau ezagutzen dira festa batean, eta pixkanaka maite mintzen joaten dira, eta sekulako kimika daukate aktoreek, Kristen Bellek eta Adam Brody izan behar, baina ez da Adam Brody. Adam Brody da, bai, ondo esan dut, jago hiri, ondo esaten duzu. Vale, Kristen Bell eta Adam Brody dira protagonistak, eta sekulako kimika daukate aktorek beraien artean, aspaldi ez nuela telesail batean ikusten hainbeste kimika dun bikote bat, ze hori asko nabaritzen da, zuk telesailetan, pelikuletan, gidoia izan daiteke ultra mega romantikoa eta eszenak nola zuzenduta dauden izan daiteke, hori ez, oso maitasun historia polita, baina batzutan igertzen da, aktorek ez daukatela kimikarik, eta ez dezu sinisten bikotea, eta kasu honetan, sinisten ditut, badakit aktorek bere bizitza realean biak ezkonduta daudela, eta antzan ez oriontsu, eta ez direla elkartuko, baina sinisten dituzu bikote bezala. Gidoia gustatu zait, broma ugari daude, oso gaur egungoa, ikusten duzu ez, batek podcast bat daukala, eta podcast horretan egiten duela lana, eta hor da biltzala podcasta beste norbaiti saldu, kateren bati, edo beraiek jarraitu. Badauzka horrelako oso gaur egungo telesail bat da, lehenengo denboraldia estrainatu zen iraia amaieran, eta duela egun batzuk iragarri zuten egongo dela, bigarren denboraldi bat, beraz ni pozik. Hau ere Netflixen daukazue, eta esan bezala, nahi balin baduzu telesail bat horrela, maitasun historia batekin, 30 urtetik orakoak dituen protagonistekin, hau da, helduak dira, baina ez guztiz helduak, ze badituzte, arazoiek, ez nik ere baditu danak, kesi etxea erosi, ez erosi, kesi gurasoei laguntza eskatu medikura joateko, ez eskatu horrelakoak, hortxe nire gomendioa. And throw your keys up. Stick around, round, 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 round. Stick around. And I'll be damned if I can't slow dance with you. Come pour some sugar on me, honey, too. It's a real life. Eta Iune, zuk zer gomendatuko duzu? Nik hainbeste telesail ekarri duzu, nik pelikula bat ekarriko dut, hau ere Netflixekoa dela. Orduan, gaurko egunan Netflixen pasa beharko duzu. Baina, da pelikula bat gaina ez dena oso luzea, ordu eta 40 edo irauten ditu, eta nahiko harin ikusten den pelikula bat, eta izena duena It's What's Inside. Gaztelaniaz lo que hay dentro. Eta pelikula honetan kontatuko digutena da, ezkondu aurretik, justo urrengo gunean ezkonduko da haien lagun bat, eta kuadrilla elkartuko direla etxe batean, eta gauean zer gauzak pasako dira. Gauzak beldurrezkoak, edo gauzak kontua da divertigarriak? Hasiera batean izan daitekela, edo itxura eman dezakela, beldurrezkoa izan daitekeen, edo tentsioa auki dezaken pelikula bat izatea, baina bada buruan astuko dizun pelikula bat, eta hor tentsioa sortuko dizuna. Kontua da, unibertsitateko lagun kuadrilla elkartuko dela gauean, gaua pasatzera horrengo gunean ezkontzan elkarrekin izateko, eta iritsiko da haietako bat maleta batekin eta joku bat proposatuko die. Orduan ezer esan gabe, jarriko dizkie denei elektrodo batzuk buruan, eta jokua martxan jarriko du. Eta joku hori martxan jartzean, orain bideoz ikusten ari denek ikusten dutenagatik, haien artean gorpuak aldatuko dira. Beraz, izango balira bezala, ni adibidez Eireren gorpuan sartu, Eire Imanolenen,
Eta hala. Orduan, denak nastuko dira, 20 segunduz eta bueltatuko dira. Eta ikusita zer den, proposatuko die bere lagunei, berriro egitea, baina orain, denbora luzez, eta asmatu beharra, behaien artean, zein den zein. Baina nortasuna izaera ez da aldatzen. Izaera ez da aldatzen. Horregatik, hasiera batean, bagian errezagoa da hanka sartzea. Nik beti pertsonei bro deitzen badiet, horietako bat pasatzen dela, lehenengo bro horretan jakingo dute zein naizen. Eta hala ronda bat baino gehiago egiten dituzte. Orduan, nire gomendioa da, pelikula ikusten hasten zedaten momentuan, gelditzea izenekin, jakitea ondo nor den nor, ze gero batzutan nastu egiten da, ze ronda bat baino gehiago dira. Orduan, hori ondo jakitea. Egia da, badituela momentu batzuk, ondo monopolita egiten dutenak, lasten dutela urdin eta gorriaren koloreekin, eta gorriak erakusten digu benetan barruan dagoena. Orduan, zu ikusten nahi zara bagian eskarrubia bat, eta batean filtro gorria jartzen dute, eta morena bada, eta beste pertsona bada. Orduan, niretzat oso interesgarria izan da, justu duela 10 egun argitaratu zuten, eta hori. Gau batean nola lasai ikusteko polita da. Bale. Nik enuke jolastuko jokura hori bai. Gero lo egingo dut. Bai, arazori gabe. Ni oso beldurtia naiz, eta trailerra ikusi dut, eta trailerrean, ez egit, iruditu zait trailerrak ematen du ilunagoa pelikula dena, baino. Egia da, badituela, bukaeran badaukala girotxo bat, ni harrapatu ninduena nahiko ez ustean, lasai ni joan pelikula ikusten, bai, gelditu momentu bat, hori dago honen gorpuan, hori honean, bale, tal, orain zengo dute, eta bukaeran batean gelditu nintzen esaten, gainera hau. Orduan, zakit, nik uste duzitzen. Ezkontzan eragina du? Gertatzen denak? Eragin handia. Berazu, zuk esan duzu ja, etzenukela jolastuko. Nik enuke jolastuko, nintzateke sartuko besteen horreten gorpuan, ez dakizu ze pasa daiteken. Imanol zuk? Nik ez dut uste. Eire? 20 segundu igual. 20 segundu agian bai. Sentitzeko zer da beste gorputzatzen dutia, baina bestela... Nire gustatuko litzaiake ikustagatik, soilik beste gorputz bat edukitzagatik, hau ez Imanolen gorputzan egotagatik baizik eta ez dakit, imaginatu, Pau Gasolen gorputzan eta ikustea bizitza zer den altuera horretatik. Baina gero baita kontu nuki behar da, claro, zuek sartzate beste baten gorputzen, baina beste pertsona sartzen da zuen gorputzen. Bai. Ni horrek emango ziten pixkatatzeago. Ja. 20 segundo sartuko nintzateke. Gero pelikula ikusi eta gero esango didazue ea sartuko zineteketen benetan. Pelikula ikusita gero aldatzen da perspektiba. Agian, begira, niri gustatuko litzaidak adibidez, momentu honetan haurdun dagoen emakume baten gorputzean sartzea, sentitzeko, zer izan behar duen horrek eta horrela, gero jara bakitzen duzu, ea izan nahi duzun ama edo ez duzun nahi, pasa nahi duzun trantze hortatik edo ez duzun nahi, edo... Ados, eta imaginatu eire zure gorputzan sartuko balitz eta edo zer gauza egin da hanka utxiko balu, gorputzera bueltatzerakoan. Kontrol Z eta ja, bere gorputzera bueltatzen da. Zuk daukazu gero hanka utxita. Mina zuretzat. Oso denbora, mina zuk sentituko zenuke, baina bueltatzerakoan hau spoilerra zuk daukazu hanka utxita. Mina zeinek sentitzen du? Mina sentitzen du pertsonak berak. Baina gero aldatzen zuk sentituko zen. Claro, baina, bueno, a ver, zenbat kalte ere egin diezaiokezu gorputz bati denbora tarte txiki horretan. 20 segundutan egiten dute lehenengo ronda. Ikusteko zer den. Hori da. Gerora rondak luzeagoak dira, ze asmatu barru aldin badut, zein dago beste pertsonan, noski rondak luzeagoak dira. Ateratzen dituzte polaroid batzuk eta haien gorputzetan pegatzen doaz, segun zein den jakiteko ja, bale, zu identifikatuta zaude, zure argazki hau da. Ez dakit, Imaginatu zuk, zure etxeko giltza utzi dozula edo zen pertsonai ez dezuna ezagutzen, egun batez. Eta gero zu hor bueltatzen zeanen, zure etxea dala, zuk zure goxutasun hortan, bueltatzen zeanen, karo, pixkatzen sensazio berdina da. Ez dakizu zer gertatu den hemen, ez dakizu zein dun, ja etzea guztiz sentitzen, ze gauza zenitun nahi zenun bezala, eta igual leku berdinen daude, baino da sentsazio hori de beste pertsona bat egon da zure etxe hortaz gozatzen, orduan, ez dakit. Gustatzen zait analogia hori, Manol. Oso ondo. Zuentzako. Esan du, astelenetan beti gustora dagoela, eta bai, inspiratuta etorri zara gaur, Manol. Bai. Begira, interesgarria iruditu zait. Gaina motza da, erraixi gusten den pelikula da, nik oso gustora ikusen.
eskerrak. Badaukat gaindosia 3 ordu eta pikoko pelikulen gaindosia daukat. Bai. Eraz, eskertzen dira horrelakoak, ez? Naiz eta jakituntzaren ikustera zoazenean, ez dela ez dakit ez, historian oroituko duzun pelikula onena edo horrelako bat, baina izu pelikula mot bat, Badauka pixka bat, puñales por la espalda estilotik. Eski baina asko eramatea hori, misterio mota hori edo... Agatha Christie's back. Agatha Christie. Total. Agatha Christie never left. Ez? Agatha Christie beti egon da... Horrelakoak urtero agertzen da pelikulen bat horrelakoa dana pixka bat, ez? Misterio kutsu hori duna, ez? Nik ikusten nun olako, estilo hortako beste bat, parpadea 2 veces izenekoa, zeinan ikusten nun, da biariz junetan ikustea. Eta zeri buruzka da? Kriston trama potolua da. Baina estilo hortan dare, pixka bat, etxe bat egoteala, da CEO bat, Steve Jobs bat bezalako pertsona bat, gizon bat, retiro bat eslaguteala isla bat erosteu, eta isla horta jendea gomidatzeu. Eta, pixka bat danetikan iteue jendeakin, eta danetik gertatzea. Oso gomendagarri bai. Channing Tatum da protagonista. Eta Zoe Kravitz, Lenny Kravitzen alabak zuzenduta, eta asko igertza. Channing Tatum da Zoe Kravitz? Bai, bikote dira. Bikote dira. Zoe Kravitzek zuzenduta eta asko igertza, emakume batek zuzendu dula. Eta kriston ondo da baina. Bale, baina hau berria da, pelikula hau? Bai. Laster jarriko igual plataformetan, baina... Oso ondo. Hementxe gure gomendioak The Office, estatu batuarra, Netflixen ikusgai, Osorik, Heartstopper, 3. denboraldia estrenatu berri, hau ere Netflixen, izena dagoeneko aztu zait, zure proposamenarena. What is Inside. What is Inside, Netflixen baita ere, pelikula bat, eta Nobody Wants This, telesaia momentuz denboraldi bakarra, hau ere Netflixen. Hau eixe gure gomendioak eta pixkanaka saioa agurtzen joan behar dugu. Esterena izateko? Ondo txo, ez? Bastante. Izan da lehenengo aldia denok ekartzen dugula plataforma berdineko gomendio bat. Ziurrenik. Esango nuke baiet? Beti da Max, Movistar... Filmin, tal, bai. Hainbeste daude? Bai, hain justu atzo taberna batean, pertsona batek gomendatu zion beste bati. Bai, hau ikusi behar dezu ez dakize, HBO dago. Eta beste pertsonak erantzun zion. HBO justu aste honetan kendu dut, hainbeste plataforma nituen, gara, ezin dela, ez? Hilabetero ordaintzen, eta hainbeste plataforma baten bat sakrifikatu behar nuen, eta HBO kendu dut, eta besteak, gomendatu behar nizkizun biak justu HBO-n, eta orduan besteak esaten zen, agian berriro egin beharko, baina eska orduan beste zerbait kendu beharko, Netflix kendu beharko, eta horrengo estan etorriko zara, gomendatzen Netflixeko zerbait, horrelxe gabiltza bera, gaur egun gure arazoetako bat, plataformekin. Imanol González Gurutxaga, eskerrik asko. Zuei. Datorren astelenera arte. Hori da. Baina mendik ibiliko zara, ez da? Bai, beti. Oso ondo. June erromatetik barguren? Astelenen arte. Bale, astelenen arte. Eire? Ez dakit nahiz arte. Opa! Bani guztut bihar arte, baina ikusiko dugu. Eta zuen zule, bihar arte baita ere hementxe izango gara, naiz? Irratian. Keep calm and bigarren kafea.